Mundiala den tresna sozial, politiko eskuindarra, iritsi data berriro piztu, zaigu futbolaren arra. Ahaztu zaigu zer den zapaltzen, gaituen estatu zarra, eta etxeko bihurtu dugu selekzio espainiarra. Ez dakit ziur zer den sentitzen, dudan barnez oramena, kasu batzutan aserrea da, besteetan etsipena. Zerk posten eta pizten gaituen, pentsatu behar den lena, Oiartzabalen gola ez baita, soliko Jartzabalena. Futbolak duen euforiaren, ondorio da Espainia. Azkarrak dira gure mesede, ta onerako ez baina. Honekin sortu berri dutela, zuk badakizunik aina. Euskal gazteak erdalduntzeko, makinaria bikaina. Garai batean zenbat sesio, borrokalan oiu zute, nork sinistuko ote zuen hau, orain dela 10 urte. Euskalum eta euskal gazteak, ikusi izan duzuzuke, Espainiaren kamiseta bat, normalizaturik dute. Zentzugabeko arrazoiketan, jardun dute bat edo bik, naizta askotan isilik egon, ez sortzeko endredorik. Soilik futbola dela diote, ez pizteko sesiorik. Eta orduan guk zergatik ez daukagu selekziorik. Espainia eta Frantzia lotzen dituen 1000 uztarrik, eragiten du oeka, eustea hainbat eztarrik. Dagoeneko pentsatzen ari, naiz ezal gauden bakarrik, edota kontra egiteko ez, ote daukagun indarrik. Naiz gure hitzak ez diren kasik, ailegatuko inora, egoera hau iritsiko da, auskalo nork jakin nora. Isilduko naiz bukatuko dut,
naiz ez geratu gustora, edo egia esatearren, norbaita serretuko da.